nolabait egitaro bazaldu ondoren, bai pixka bat aipatuko nahiko nituzke nire aurkezpenaren 3 elementu nagusien. Lehenengo eta behin, ezberdindu behar dugula nolabait unibertsitateko sarrera baldintzak zein diran, horren inguruan hitz egin ahal izango dugu. Azken baten, hemen hitz egingo duguna da, datorren ikasturtean Mondragon Unibertsitateko graduak ikasteko ikasleak ze baldintza bete behar dituzten, horren inguruan, hitz egingo dugu. Bigarren elementu bezala dakigunez, LOMCE legearen, LOMCE legea publiko egiten den momentutik, unibertsitateen eskumena da, eta derrigortuta gaude unibertsitateak publiko egitea gure ikasleak, unibertsitatera sartzeko baldintza betetzen dituzten ikasleak nola onartuko ditugu. Hau da, gradu bakoitzean dauzkagun plazak nola esleituko ditugu. Hori da bata, autonomia horren baitan, gaur nahi duguna da pixka bat azaldu, kontekstu berri honetan, ze nobedade dauden gure onarpen prozedura. Gure onarpen. Eta gero, bukaeran, badago onarpenerako prozedura. Orain artean, ikasleak gradu baten matrikulatu bitartean, badenuzkan hainbat atal, hainbat fase, eta kontekstu berri honetan aldaketa batzuk ere baita badaude prozesuan bertan, eta nahiko genuke eta prozesua nola berrituko. Lehenengo blokeari dagokionez, unibertsitatera sarrerari dagokionez, dano dakigu pixka bat kontekstua zein da. Egia esan, orain momentu honetan sortu da situazioa, batez ere zuek batxilergoko ikastetxeak bizi zuten situazioa, hau da batxilergoko bigarren mailako ikasleak kursuaren amaieran egin beharko duten froga horren arabera edo dagoen ziurgabetasun horren inguruan, unibertsitateen aldetik ezer gutxi gehiago ekarpen egitea daukagu. Ez daukagulako nolabait informazio gehigarririk, momentu honetan zuek batxilergoko ikastetxeak izan dezakezuen arekin alderatuz. Nolabait aldatu guztiz ere, bai nahiko nituzke pixka bat azpimarratu gure ustez, zein diran aldaketa nabarienak aurreko selektibidadeko kontekstuarekin. Nik azpimarratuko nituzke 3 aldaketa direla nagusiki. Lehenengo eta behin, dakigunez, bai selektibidadea edo PAU, azken baten unibertsitatera sartzeko froga bat zen. Baina selektibidadeak edo PAUk ez zuen batxilergoko titulua ematen. Gaur egun, LOMCE legearen kontekstuan, batxilergo amaierako froga horrek, definitzeko dagoen froga horrek, printzipioz, unibertsitatea sarrera emango du, baina batxilergoko titulua ahalbidetuko. Derrigorrezkoa izango da, froga hori gainditzea, batxilergoko titulua emateko. Hau esan da, badakigu baita LOMCE legearen baitan salbuespen bat azpimarratu dela, eta da, justu aurtengo ikasturtean, badirudi, soilik unibertsitatera sartzeko baldintza izango dela, froga hori gainditzea, eta ez batxilergoko titulua izatea. Beste diferentzia nabaritakoa da, kontekstuarekiko, selektibidadean, nolabait unibertsitatea sartzeko, selektibidade edo froga hortan, gutxienez ikasleak lauko nota bat lortu behar zuela unibertsitatera sartu ahal izateko. Eta badirudi, horrengo situazio berri honetan, batxilergo amaierako froga horretan ikasleak gainditu beharko du posteko batekin. Baita ere, hezkuntza sailak manejatzen dituen datuekin, proiektzio batzuk eginda, aurreko eszenatokian selektibidadea gainditzen ez zuten ikasleak bataz beste 5% baldin baziran,
egoera berri honekin, badirudi egon daitekeela beste 5% edo 10% tarteko ikasle gehiago unibertsitatea sartzeko baldintzak bete ahal ezingo dituztenak. Orduan, aldaketa honek bai suposatuko du, segurazki, ikuspuntu horretatik, unibertsitatea sartzeko baldintza beteko dituzten ikasleen kopuru handitze bat. Hori da, uste daukagun bigarren elementu azpimarratzea. Eta gero, hirugarren elementua da froga bera. Nahiz eta badakigun zurrumurru asko daudela, froga nolako izango den, ez den izango, dakiguna da, orain arte publikatu denan alderatuz, FAU edo selektibearen kasuan, 2010-etik geroikela fase orokor bat, eta fase orokor hori gainditzea zela nahikoa unibertsitatea sartzeko, eta gero geroikela fase espezifiko bat, ikasleak erabilia zutena, gradu konkretu batzuetarako nota hobetzeko. Orain, nolabait, batxilergo amaierako frogak dena hartzen du bat, hartzen ditu tronkalak, ikasgai tronkalak, bai orokorrak eta bai modalitateri dauzkiona, eta baita ere kontutan barneratuko du fase espezifikoko ikasgai bat. Eta guztia nolabait eda gainditu beharko duena ikasgai. Hori da, azpimarratu nahi dukeen beste aldaketa. Atzo ere egon ziren, galderak, informazio gehigarri geneukan, nolako izango da froga, ez da izango froga. Guk jakin badakigu hezkuntza sailak, hemen daukazue atzekaldean, irailean publikatu zuen dekretua. Dekretu horren arabera, Eusko Jaurlaritzak hezkuntza sailetik bai asmo irmoa erakusten duela froga bat antolatzeko. Froga horren ezaugarriak zein izango diren, ikusten datozen pare bat hilabetetan ezagutzen joan duela. Hori esan da, kronologia bat egiteko azkenean badakigu batxilergoko kurrikuluma ministeritzak publikatu zuen 2015ko urtarrilean, urte eta erdi pasa da, irailera arte, uztailean ministeritza publikatu zuen edo regulatu zuen batxilergo amaierako frogari nola izango zen. Ondoren Eusko Jaurlaritzak publikatu du irailean batxilergoko kurrikuluma, eta bai ministeritzak argitu duena da azaroak 30 baino lehen publikatu duko duela batxilergoko amaierako froga horren ezaugarriak, edukiak eta gutxi gorabeherako data markoa nolako izango da. Ondorioz, orain daukagun eszenatokian eta guk unibertsitateen ikuspuntutik, Madrilen izan ditugun bilerak ministeritzarekin, ministeritzak jarraitzen du asmo irmoarekin froga hori antolatzeko. Azaroko 30 baino lehen hori publikatzeko. Hau esan da, badakigu testu inguru politikoak eta abar, edozein momentutan beste eszenatoki batera baita ere eraman algaitu. Orduan, alderdi hortatik nik uste dut egin dezakeguna da, batez ere eta hau esan, gaurko eguna da nolabait lehenengo kontaktua daukaguna ikastetxeekin, baina noski datozen 2 hilabetetan gertatu daitezkeen aldaketa inguruan, gure konpromesua ere beharrezko izango balitz berriro zuengana joateko eta zerbait aldatuko balitz, baina ikusiko duzute planteatzen dugunetan gure eskema horrekorra eslitzekela asko aldatuko, berze hartzen dugu konpromesua zuengana gertukatzen. Bueno, hori momentu honetan esateko daukaguna eta gero nahi baldin bazute hitz egin dezakegu gehiago unibertsitatea sartzeko baldintzen dugu. Baina, esan bezala, gaurko jardunaldiaren bigarren helburua da Mondragon Unibertsitatetik ikasleen onarpenerako ze marko daukagu pixka bat azaltzea. Hori dela eta, esan behar dugu ikasleen onarpena graduetan edo graduko klasean esleipena, printzipioz bere kasan prozesu hautatzaile badela. Gradu konkretu batzutan, ikasleak hautatu beharko ditu, irizpide batzuen arabera. Baina prozesu hautatzaile
hortaz haratago, gure aldetik, unibertsitateak nahi duena da planteatu onarpen prozesu hau nolabait ikaslea gure ikasketetara eta gure hezkuntzara gerturatzeko modu bat ere. Orduan, orientaziorako baita ere nik uste dut lortu, gutxienez hori lortu nahi dugu. Bide hori elkarrekin egite. Prozesu honetan, funtsean kontutan hartuko ditugu hiru bloke edo hiru elementu hartuko ditugu kontutan. Bat eta nagusiena, gero ikusiko duen bezala, izango da ikaslearen batxilergoko ibilbidea. Ibilbide hori, batxilergoko amaierako kalifikazioaren esku egongo da, funtsean. Iruditzen zaigu, bai dela elementu bat, urtez urte, konprobatu izango dugu, ikaslearen batxilergoko bilakaera, badaukala nolabait erreflexio bat gero ondoren unibertsitatean izaten duen bilakaerarekin. Ondorioz, gure onarpen prozesuan atal horrek pisu garrantzitsu bat izango da. Horrez gain, bigarren bloke edo elementu bat egongo da, eta izango da, izan ahal da, gero azalduko duan bezala, ikasleak egin duen batxilergoko modalitatea edo egin ahal izan dituen materia batzuen menpe egongo da bigarren elementu edo bloke. Hori ere, gradu batzuetan kontutan hartu ahal izango da. Eta hirugarren elementua izango da nolabait ditu diogu kompetentzia espezifikoen froga edo markoa, eta helburu nagusi bat dugu eta da nolabait ikaslearen profila aukeratu duen gradu horrekin daukan lotura neurtzeko modua. Hau da, planteatzen duguna da bloke horren baitan, bai ikasleak berak eta baita unibertsitateak testuinguru baten situatzea non ikusi dezaten ikasleak berak gradu horrekin eta gradu horretan ikasten den moduarekin ea bat egiten duen, edo unibertsitateak berak ikusi dezan ikaslearen profilak edo ikasleak dituen beste maila bateko kompetentziak bat datozen gero unibertsitateak graduan eskatzen dena. Orduan, errepaso bat egin ez printzipio orokorrak, pixkat arrasune bat egin dut printzipio orokorrena. Egia esan, gaur hemen aurkeztuko dudana da unibertsitate mailako marko orokorra. Gero ondoren, bai saiatuko naiz baita ere, hortarako baita hemen ditugu baita beste fakultateetako ordezkari batzuk, iritsiko gara titulazio bakoitzean ze planteatzen dugun azaltzea. Baina unibertsitate mailako marko orokor bat. Eta marko orokor horren baitan, lehenik eta behin esaten dugu, gradu bakoitzak erabaki ahal duela, lehentasunik ematen dio, sarbide batxilergoko unibertsitatera sartzeko bide ezberdinei. Gradu baten, erabaki ahal da, lehentasunak ematea batxilergoari, lanbide heziketari, eta bat. Gradu bakoitzaren autonomian gelditzen da, lehentasunak ezarri edo ez ezartzen. Bestaldetik, gradu bakoitzak erabaki ahal izango du baita ere kupoak ezartzea. Nolabait bermatzeko sarbide mota ezberdinen presentzia orekatu bat. Nolabait hori da kupoak ezartzearen presentzia. Kupoak ezartzearen arrazoietan. Eta hirugarrenik, plazen esleipena, ikasleen onarpena, oinarrituko da onarpen nota baten. Eta onarpen nota honek kontutan izango ditu lehen aipatu ditudan hiru elementu edo hiru bloke. Alde batetik, kontutan hartuko ditu sarrera nota, gero ikusiko du sarrera nota hori nondik datorren, funtsean da batxilergo amaierako kalifikazioa, eta horrek gutxieneko, 60ko gutxieneko pisua izango du. Onarpen nota. Ondoren, bigarren elementu edo bigarren bloke izango da, edo izan ahalko da,
batxilergoko modalitate edo batxilergoko materia konkretu batzuk egin izanaren nota edo valorazioa, horrek ere pisu bat izan dezake onarpen notan, eta pisu hori gutxienez 5% izango da. Eta hirugarren elementua, kompetentzia froga espezifikoak, gehienez ere 25%ko pisua izan dezake. Hori da nolabait, hiru elementuak onarpenean bateratzeko daukagun markoa. Sarrera notari dagokionez, lehen esan duen bezala, gutxien 60% pisua izango da sarrerako nota horri dagokionez, batxilergoko kasuan, baina hau ere ikusteko dago, eta ikusten dut datozen pare bat hilabetetan argituko dela nola geratuko da, baina printzipioz, eszenatokia ondorengo izango litzake. Hau da, batxilergo amaierako kalifikazio horrek kontutan izango luke 60%ko pisu batekin, batxilergoko bataz besteko kalifikazio du nota, eta 40%rekin batxilergo amaierako ebaluazioa. Hori da, printzipioz, maneiatzen dugun eszenatokia. Lanbide heziketatik, goi-mailako lanbide heziketatik datu zenen kasuan, sarrera nota, ez batxilergo amaierako kalifikazioa, sarrerako nota, izango da heziketa zikloko bataz besteko nota. Bigarren modulo edo bigarren blokeari dagokionez, modalitateari, batxilergoko modalitateari edo batxilergoko ikasgai batzuri lotutako bloke horri dagokionez, gutxienez 5%ko pisu izango duena, kontutan hartu ahal izango da, baldin eta gradu konkretu horrek diskriminatu nahi baldin badu modalitate bat beste batekiko, kontutan hartu ahal izango litzake alde batetik ikaslea ze modalitatetik datorren, puntuazio gehiago edo gutxiago emanez ze modalitatetik, batxilergoko ze modalitatetik datorren, eta baita ere kontutan hartu ahal izango du batxilergoan materia konkretu batzuk egin ahal izana. Adibidez, gradu konkretu batzutan ez da diskriminatu nahi ze modalitatetik datorren ikaslea. Ondorioz, bloke hau neutroa izan ahal izango da. Guztiek izango dute puntuazio maksimo. Baina, beste titulazio batzutan, izan daike ingenieritza danen kasuan, ingenieritzen kasuan, lehen etxi daiteke batxilergoko modalitate bat, eta kasu horretan ikasleari puntuazio gehiago eman, beste modalitate batetik datozen nahi baina. Eta berdin gertatu daiteke, magian materia konkretu batzuen kasuan. Baina guzti horrek gutxieneko gero ikusiko dugu ze portzentaietan maneiatzen. Eta hirugarren blokeak, lehen esan dugun bezala kompetentzien froga espezifikoen bloke horrek, gehienez ere 25%ko pisua izango duena, azken baten helburu bezala da ikaslea gerturatzea gradu konkretu hortako profilera, baina baita ere Mondragon Unibertsitateko hezkuntza eredura. Eta balio izango dio bai ikasleari eta bai unibertsitateari ikaslearen egokitasuna neurtzeko modu bat. Zer kontutan hartu ahal izango dira? Kontutan hartu ahal izango dira alde batetik batxilergoko kurrikulumean zehazten diran zeharkako kompetentzia batzuk. Adibidez, ahozko komunikazioa edo ekintzailtasunerako kompetentzia. Eta baita ere kontutan hartu ahal izango dira Mondragon Unibertsitateko hezkuntza ereduan, Mendeberri hezkuntza ereduan finkatu ditugun zenbait zeharkako kompetentzia. Adibidez, talde lana, sormena, lidergoa eta abar. Horiek izango dira pixka bat froga hauek planteatuko dituzten kompetentzien marko. Eta unibertsitateko onarpeneko marko orokorra azaldu ondoren, pasako naiz azaltzera pixka bat titulazio bakoitzean edo titulazio bloke bakoitzean nola geldituko den kasuan kasu
onarpen prozedura. Lehenengo eta behin egin dut errepaso bat, nahiz eta zutako gehienak jakingo dituzuen zein den Mondragon Unibertsitateko graduen eskaintza akademikoa. Dakizuen bezala datorren ikasturteari begira izango ditugu ingeniaritzako 9 gradu eskainiko ditugu. Mekanika, industria diseinu, industria antolakuntza, industria elektronika, informatika, energia, ekoteknologia, biomedika eta datorren ikasturterako planteatzen dugu graduko titulu berri bat, ingeniaritza mekatronikoa, eta izango da 3 urteko gradu bat, batez ere, gero nekanek azaldu bat izango dugu baita ere, batez ere lanbide heziketatik datozen ikasleak gerturatzeko. Bestalde, gastronomia eta sukaldaritza artean gradua eskaintzen dugu, bertan Donostin, enpresen administrazio eta zuzendaritza, lidergo ekintza eta berrikuntzan gradua, hezkuntzako 2 graduak, haur hezkuntza eta lehen hezkuntza graduak, eta ikus-entzunezko komunikazio gradua. Lehen aipatu dugun onarpen nota portzentaiari dagokionez, nola gelditzen dira portzentai horiek kasuan kasu, gradu bakoitzaren kasuan. Ingeniaritza guztien kasuan, batxilergoko amaierako kalifikazioa edo sarrera notak 170ko pisua izango du. Modalitateak, batxilergoko modalitateak edo materia konkretu batzuk izango dute 105ko pisua, horien valorazioak izango du 105ko pisua, eta froga espezifikoek, kompetentzia froga espezifikoek izango dute 125ko pisua. Eskema berdin-berdina planteatzen da hezkuntza eta ikus-entzunezko komunikazioko graduen ere. 170, 105, 125. Aldiz, enpresen kudeaketa eta ekintzailetasun gradurako sarrera nota edo batxilergo amaierako kalifikazioak 160ko pisua izango du, batxilergoko modalitateak 105, eta zerak eta froga espezifikoak 125ko pisua. Eta eskema berdin-berdina aplikatzen da gastronomiako graduarentzat. Bai esan, hezkuntza, ikus-entzunezko komunikazioa, enpresen kudeaketa ekintzailetasuna eta gastronomiaren kasuan, modalitateari dagokion 105 hori izango dela neutroa. Neutro izango dela. Ez dela diskriminatuko sarrera modalitatea. Aipatu dugun horren ildotik, ingeniaritzaren kasuan, esan bezala, onarpen nota horretan, 170ko pisu izango du batxilergo amaierako kalifikazioak, 105 modalitateari edo kurrikulumera lotutako kalifikazioak, eta 125 froga espezifikoak. Lehentasunei dagokionez, ez da lehentasunik ezarriko, sarbide ezberdinei dagokionez, kuporik ere ez da ezartzen, eta ez da aurreikusten baita ere plazak gordetzeko aukera. Eskema antzerakoa da hezkuntzan eta ikus-entzunezko komunikazioan planteatzen dena. Onarpen notari dagokionez berbera, 170 batxilergoko amaierako kalifikazioa, 105 modalitateari dagokionez, esan bezala neutro izango dena, eta 125 froga espezifiko. Kasu honetan ere ez da lehentasunik ezarriko sarbideari dagokionez, baina bai ezarriko dira kupoak. Kasu honetan, gutxienezko batxilergoko sarbiderako 170ko gutxieneko kupo bat jarriko da, eta lanbide heziketatik datozenentzat gehienez 130ko kupo. Eta hemen ere ez da aurreikusten plazak gordetzeko aukera. Enpresen administrazioan eta lidergo ekintzaileko graduetan, onarpen nota, izango da 160ko pisuarekin batxilergoko amaierako kalifikazioan, 105 batxilergoko modalitateari dagokionez, hau ere lehen esan duen zela neutro izango da, kasu hauetan, eta 125 froga espezifikoari dagokionez.
Ez da lehentasunik aurreikusten, sarbide ezberdinei dagokionez, eta hemen ere kupoak jarriko dira, gehienez ere, gutxienez, ehuneko batxilergoko sarbideari ehuneko 70ko kupo bat egongo da, eta gehienez ehuneko 30ko kupo bat lanbide heziketatik datozen entzat. Eta kasu honetan, titulazio hauetan bai egongo da plazak gordetzeko. Bukatzeko, gastronomiako graduari dagokionez, onarpen nota, ehuneko 60ko pisu izango du batxilergo amaierako kalifikazioak, ehuneko 5 modalitatea, batxilergo modalitatea, eta bere neutro izango da, eta ehuneko 35 proba espezifikoa. Lehentasunei dagokionez, hemen bai jarriko dira lehentasunak, printzipioz batxilergoak izango du lehentasuna, eta gero ondoren goi mailako lanbide heziketak, eta kupoak ere ezarriko dira, gehienez, ehuneko 30ko kupo bat atzerritik datozen ikastetxeak. Eta hemen ere plazak gordetzeko aukera izango. Orduan, hau esan da, azkeneko atala, batez izango da, onarpen prozesuan egon aldiren aldaketa edo berrikuntzeak pixka bat azaltzeko bidea. Orduan, nola planteatzen du Mondragon Unibertsitateak ikasleak aukeratzeko edo ikasleak matrikulatzeko prozesua? Alde batetik, ohikoa den bezala, hasiera emango diogu izen ematearekin, gero bakoitza azaltzen. Ondoren, izango ditugu froga espezifikoak, aipatu ditugun kompetentzien froga espezifikoak. Froga espezifikoien ondoren, etorri ahal izango da aurre onarpen bat, batez ere ikaslearen profilaren egokitasuna pixka batea adierazteko. Ondoren, ikasleak ja behin unibertsitatera sartzeko baldintzak betetzen dituela bermatzen dugunean, pasako ginak ikasleen grauko plazak esleitzera eta onarpena komunikatzera, eta bukaeran dugu matrikula. Izen emateari dagokionez, hemen ez dago aldaketa handirik, bi epe izango ditu, izen emateak, epe arrunta eta apartekoa edo ezoiko epea. Izen emateko epea azaroaren 7an irekiko da, eta maiatzaren 31an bukatuko da. Ikasleak izen ematen duenean aukeratu beharko ditu Mondragon Unibertsitateako graduen eskaintzako 2 titulo eta lehentasuna jarri beharko du, titulazio bat bestearekiko, eta lehentasun horrek baita ere erreflexioa izango du gero onarpenean. Lehenik eta behin esleituko dugu lehenengo aukera, inskripzio egiten duen lehenengo aukera. Epe arruntean inskripzioa egiten duten ikasleak, nolabait kompetentzian epealdi horretan egin beharko dituzte, baita kompetentzian froga espezifikoak, eta epe arrunta, izan emate epe arrunta bukatzen denean, eta onarpena ekainaren 11tik uztailaren 20ra, irekiko dugu bigarren epe aparteko izan emateko bigarren epe. Froga espezifikoei dagokionez, egutegia honako hau da, baita dokumentuan daukazu eta webgunean ere, ingenieritzen kasuan epe arruntean, ezoiko epeari dagokionez oraindik ez daukagu zehaztuta froga espezifikoak egingo diren, ez egingo diren, baina epe arruntari dagokionez 3 data daude finkatuta, horrezkazuena, pantailan, urtarrilak 14an, martxoak 25, eta azken izango da ekainak 10ean. Hezkuntza eta komunikazioaren kasuan 2 epe, planteatzen dira froga espezifikoiek egiteko, martxoak 11 eta ekainak 10. Gastronomian kasuan 3 epe, 3 data izango du epe arruntean, apirilak 1, ekainak 10 Donostian eta maiatzak 6 Madrilen, eta kasu honetan ezoiko epeerako ere publikatu dute uztailak 21ean ere posiblea izango dela agian froga espezifikoak planteatzen, plazak dela. Lidergo ekintzaileko graduaren kasuan, hemen daukazue pixka bat daten zerrenda,
Kampus bakoitzean egingo dira frogak eta data ezberdindu horietan. Oñatiko kampusen, Oñati eta Bidasoako kampusaren kasuan 4 data izango dira froga espezifikoak egiteko gradu honentzat, eta Bilboko kasuan 5 data izango dira, eta gainera Bilbokoa da, azaroak 17koa da, lehenengo data nolabait Mondragon Universitateko gradu guztietan froga espezifikoak egiteko. Baina egia gradu honetan, eta beste gradu batzutan froga espezifikoak egiteko lehen ere egin izan dut. Administrazio eta enpresen zuzendaritza graduan, Oñatiko kampusean eta Bidasoako kampusean, bi dauna finkatuta dauzkagunak. Beno, esan bezala, froga espezifikoak egin ondoren, ikasleari nolabait komunikatuko zaio eta adieraziko zaio bere profilaren egokitasuna ikasi nahi duen gradu horrekin. Eta egokitasun horrek azken baten suposatuko duena da, ikasleari komunikatuko zaiola aurre onartu. Lehen aipatu dudan kasuetan, lidergo ekintzaiko gradua, enpresen administrazioko gradua eta gastronomiako graduen kasuan, posible izango da baita ere plazak gordetzen. Onarpenari dagokionez, pentsatzen dugu ekaineko 3. astean, noski hau dago Eusko Jaurlaritzak publikatzen duenean, batxilergoko amaierako froga hori SEP-etan egingo dan, hori dakigun momentuan, horren ondoren, ikasleak batxilergoko kredentzialak hartzeko aukera daukan momentuan, unibertsitateak kalkulatuko ditu onarpen notak, eta publikatuko ditu onartuen zerrendak. Epe arruntetik kanpo izen eman dutenan, eta horregatik da garrantzitsua epe arruntean izen ematean, maiatzako 31 baino lehenago, epe arruntetik kanpo izen ematen dutenan, epe arruntetik kanpo edo aparteko bigarren onarpen fase baten kontutan hartuko dira. Matrikulari dagokionez, kasu honetan ere bi epe izango ditugu, epe arrunta eta epe apartekoa. Epe arruntean matrikulatu ahal izango dira onartuak izan diran ikasleak, onarpena jaso ondoren, eta gero epe arruntean beteko ez bagin dituzke gradu horrek dituen plazak, ireki ahal izango dituzke ezohiko epe baten bigarren matrikula bat. Epe arruntean matrikulak beteko bagenitu, plazak beteko bagenitu, azken nuke irekiko bigarren matrikulako epean. Eta hauxe da, nik egiteko denotan aurkezpena, bai da egia, esan dugun bezala, kontekstu honetan garrantzitsua izango gara informazioa egunero edo eguneratzea, eta horregatik sortu dugu hemen pantailan eta zuen dokumentuan daukazuen webgunean, eta webgune horretan joango gara sartzen, hemen gaur aipatu dugun informazioa, baina baita ere pixkanaka joango gara baita zuei gerturatzen titulazio bakoitzean informazio zehatzagoa, kompetentzien frogak norakoak izango dira, zer izango dituzten, eta bai. Orduan, nik uste dut ekarpenik bat ingo daukazu, bertan zalantzak bat ingo daukazu bertara gerturatzea izango da honena, edo bestela gutako edo zini zuzenean ditzen. Hauxe da, bai Mekane, bai Itziber eta bai Edone bai Demitxe gaude, ezin zalantza edo argitzeko.